burua hiru puskatan edo zatitu banatua heldu de. Lehenbizikoa da nondik heldu gara, ibiltzen zitzaidan monosnarketa patin barbaldin badenuen, puri-purian dagoen gai horri buruz, baina ez dakit duela 30, 40 edo akaso duela egun urte puri-purian dagoen gai bada, ez, eta gutxiegi idatzi da ensaio gizara edo ekarri da ensaiora ez da ekarri orain artean gudakigula. Eta bueno, bazela kokapenerako lehenbiziko pausua behar zuela izan, bueno, nondik heldu garen hori azaltzea, ez? Beraz hor, ba, heldu de goitibiti, ni biztan da ez historia dalaria, baizik eta pedagogiaren ere mutik heldu naiz. Beraz, bueno, hori, hezkuntza sistema hauek, ez, ulertuko baldin badugu eta erroetara joanen baldin bagara, gaur egun ez eta bai datzen dugunean, erroetara joko baldin badugu, eta elementu guztiak mahaigaineratuko baldin baditugu, garrantzitsua zela jakitea nola sortzen diren hezkuntza sistema hauek berak eta hori ulertzea. Nola sortzen diren eta horri zire erantzun ematen zaion ondar mendean baixoriken Euskal Herrian. Ze Euskal Herria nazio bat eraikitzeko bide desberdinak ibili dira eta horietako bat hezkuntza izan da, horregatik Euskal Hezkuntza Agintza zero ari naiz, uste dudalako prozesu bat dela, oraindik akitu gabe dagoena, bukatu gabe dagoena, baina baduela historia bat, baduela behintzat mende bateko historia bat, ez bada gehiago ere bai, ez? Eta hori pixka eta saltzen da gutxi gora bera. Gero non gauden, eta oraintxe Florinek aipatu du Margaret Thatcherren, ez? Bihotza eta buruetara joan nahi izate hori, eta hain zuzen ere hori da gaurko eztabaidan gutxiegi agertzen den elementuetako bat, ez? Neoliberalismoa momentun batean erabaki zuen ekonomiaz gaindik gure bihotza eta buruetara joateko naikeri bet, eta naikeri horrek suposatu dituen ondorio guztiak ez dira normalki, bueno, eztabaida publikoan agertzen, ez, gure kezken artean ez oida ageri hori, eta gutxi gora bera azaldu nahi izan dut, nola badagoen desenbarko bat nahi baldin bada hezkuntzan, ba, hain zuzen ere, garai horiez geroztik, ez, Reagan administrazioz geroztik, Thatcherrez geroztik, hezkuntzan. Eta horrek ze suposatu duen, suposatzen ari dugun gaur egun ere bai, erabat normalizatu, naturalizatu ditugun hainbat prozesu eta dinamika badera hezkuntzaren baitan, hortik datozen. Bai, pentsamendu eta nahikeri horretatik datozen. Eta azkenekoz, bueno, bale, ba, hau baldin bada panorama, bueno, panorama horretan ere, eraso horretaz gainik, aipatu nahi izan ditut edo jorratu nahi izan ditut ere, patriarkatua ere nolatan ezarrita dagoen gure hezkuntza sistematan sorreratik ere bai, eta horrek ere ondorio batzu dauzkala, ez, horregatik hitz egiten dut gorputz neutro, ez, balizko gorputz neutro batzu saldu dizkigu edo lortu nahi ditu edo neutralizatzen ditu hezkuntza patriarkal horrek, eta bertze afera osasun gaitz batzuk ere gertatzen dira patriarkatuaren begirada edo ezartze horren ondorioz edo bueno, horren ondorioz. Eta, bueno, gero, azkeneko, bueno, bada, bertze kapitulotxo bat, horrei denari, gehitzen baldin badiogu, ba, pandemia kontestu batean, kapitalismo digitalak egin duen desenbarkoa berriz ere, lehenagotik ere bazeturrena, baina, bueno, sindemia kontestu honetan, eta, ba, pandemia konkretu honetan, hezkuntzan gertatu den horrekin, ba, bueno, horrek ere nola oraindik eta gehiago sakontzen duen dinamika privatizatzaile eta patriarkal horretan. Eta bukatzeko, bueno, ba, hau baldin bada panorama, gure erakarri beharko dugu hezkuntza, eta horretarako, bueno, ba, badaude burutazio batzuk, ez bide horri bat markatuko dutena, gori denon artean egin beharko dugu biztan dena herri honetan, komunitateko kide guztion artean, eragileak eta berretabar, baina, bueno, bai, bide horri laguntzeko edo argigarri izan daitezke idei batzuk edo planteatzen ditut, ez? Gentrifikatzen ari diguten hezkuntza hau, orain, Euskal Herria ari naiz, den-dena politizatzeko behar larri bat badu, herri urgentzia bat da, nire ustez, politizatzea hezkuntzaren baitan gertatzen diren gauza guztiak, hezkuntza eskola bizitza zerk sustengatzen duen gaur egun, edo zergaitik gertatzen diren gauza oro, politizatu gure espazioak, hezkuntzarako gure espazioak, hezkuntza formalekoak zen ez formalekoak, eta politizatu dena gure gorputzetaraino. Eta hori, eta bueno, bukatzen dut erramez, euskal hezkuntza sistema ezbait izanen baldin bada, ura publikoa eta buru jabea izanen dela,
ala ez dela izanen, eta hor, bueno, ba, naiz gehiegi horretan ez dut hainbertzerako sakondu, asko hitz egiten delako ba, publikotasunaren kontzeptuaz eta gaur egungo eztabaidan, baina bueno, bai behintzat nire iritzia nire bakarrik ez dena listan dena, nik hau bakarrik ez dut sortu, badago ekarpen historiko bat herri honetan, eta bueno, ez bakarrik hezkuntzatik, baizik eta feminismotik eta bertzearen batzuetatik, eta bueno, hori gutxi gora bera nire.